Apuesto por Bildu porque tiene una política más participativa y como joven me siento parte de esta apuesta. Herritarron eskubide demokratikoak benetan bermatzeko tresna da Bildu. Ezinbestekoa da Bildu herrietako udaletxetan egotea herriarentzat kaltegarriak izan daitezkeen proiektuak saihesteko eta herriaren beraren borondatea bermatzeko. Nafarroko eskuin atzerakoi eta kazikearen aurrean olatu erraldoia da Bildu. Bildu ezinbestekoa da botere espainolak behingoz instituzioetatik kentzeko eta herritarren eskubideak bermatzeko herria behingoz irabazteko. Bildu indarrak metatu behar ditugu atxiloketa gehiago eman ez daitezen. Ba, nire bozka Bildurentzat izango da, Euskal Herrian gazteok bizi dugun egoera larri hau desagertarazteko. Baita ere, kalean aske eta libre bizi ahal izateko. Bozkatu Bildu. Ba, ni nire ustez Bildu derrigorrezkoa da, gehien bat kultura arloan ez duelako zoztopori jarriko txosnetan, herri bazkarietan eta gehien bat hain famatu duak diren kalderetetan. Gazteok Nafarroan, euskararen egoera eta ofizatzen da aldarrikatzeko tresna eraginkor bat izanen da Bildu. Aldaketa sozialaren aurrean, emakume eta gazteok bil gaitezen. Nik uste dut eskerreko eta bertzalen arteko batasuna beharrezkoa dela herrialde honetan behingoz aldaketa sozial bat gertatzeko. Eta behingoz UPNren hainbeste gobernuren ondoren benetako politika sozial bat egiteko herrialde honetan. Eta gainera uste dut HT eta eraikuntza bezalako proiektu horiek geldiarazi behar ditugula gure natura eta herrialdea babesteko. Bestetik uste dut euskararen auzia oso garrantzitsua dela, herrialde honetan behingoz lege hori aldatu behar dugulako eta lortu behar dugulako herrialde osoan euskara ikastea posible izatea. Uste dut gobernu aldaketa bat beharrezkoa dela ere, herrialde honetan behingoz bukatzeko errepresioa eta gazteek bere lanak egin ditzaketen askatasun osoz. Auzoi lagunduz eta herritartasuna zabalduz eta lan sozialak egiteko askatasuna izanez. Eraldaketa sozialaren aurrean, emakume eta gazteok bil gaitezen. Estos últimos años, por ejemplo, cuando se ha renovado la prologación del polígono de Tío de las Bardenas, pues nos ha parecido una vergüenza, sobre todo en nuestro caso en La Ribera, que es donde nos toca de cerca. Y vemos pues eso, pues que es una hipocresía, que al final los ayuntamientos no buscan más que el dinero, los partidos se limpian las manos y ahí tenemos aquellos que tanto hablan de paz, pues ahí tienen un polígono de tiro que vamos, es de todo menos para hacer la paz. O sea, doy mi voto a Bildu y animo a la gente a que los vote porque seguro que con la alternativa que se está planteando, seguro que no se renovaría de nuevo ese polígono de tiro. Gaur egungo unibertsitate ereduak ikasleon nahiak errespetatzen ez dituelako Bildu ikusten dut gure beharrak asetzen dituen unibertsitate eredu bat sortzeko alternatiba bakarra. Nafarroko eskuin, atzerakoi eta kazikearen aurrean olatu erraldoia da Bildu, herritarron olatua da. Bueno, ba, nik uste Bildu beharrezkoa dela herritarrok eta gazteok bereziki behar ditugun jai herrikoiak arazorik gabe guk geuk antolatzeko. Lizarran Bildu bozkatu behar dut. UPN eta PSNren alkatetzeaz nazkatuta gaude. Bada garaia demokrazia parte hartzailea Nafarroko herrietara heltzeko. Horrez gain, gazte bezala, nik espesatzeko toki libreak nahi ditut eta gainera udaletxean iritzia kontuan izateko garaia heldu da. Horregatik, Bilduri emango diot bozka. Borondate onarekin soilik ez da aski. Zugure ondo. Ba, nire bozka aurtengo hauteskundetan inongo dudik gabe Bildurentzat izango da. Zeren eta iruditzen zait aukera ona izan daitekeela inposatu nahi dizkiguten proiektu guztiei bizkarra eman ahal izateko eta lurra eta batez ere jendearen gehiengoaren iritzia babestu ahal izateko. Eta nola ez, gure zonaldean baztenen ezagututa kasu handiz daudela horakoak, kasuoketan ere
gure indarra erakutsi eta bai lurraren eta jendearen nahiaren defentsa irmo egiteko. Gazteek bilduri iten aldugun aportazioa nire idurikoz aski handia da. Gazteek indarra, gogoa, sendotasuna eta gauzak iraultzeko gogoa dauzkegu. Eta baita gauz berriak innovatzeko ere bai. Eta uste dut, ba, lehen aipatuko kasuoketan zer egin handia dugule, bai jendearen eta gizartaren nahia aitzinera eramateko, eta proiektu txikitzaile eta espekulatibo guztioken aitzinean gure indarra erakusteko, eta ba, bide nabarkoan gaztendako hain beharrezkoa diren lanpostu duinak sortu alizateko. Haupa bildu! UPNren grisaren aurrean bota dezagun koloretako gazte artilearen mataza.